nire txanda noiz da, pues zure txanda da orain. Eta zer esan behar dut? Ba, esan gutxi. Zeren, hau dena, non daude zeinei itxegin behar dio, non daude aurrak? Ez, begira. Hau, begira, ikusten duzu makina hori. Bideo, bai, baina bideo horrekin, ba, neska honek zabalduko du. Hori eta irakurriko dute gazte jende asko. Irakurri ez, ikusi. Ze gauza konkorni, eta ordunik nire bizitza esplikatu behar diet ez. Zure bizitza ez. Orduan zer? Pues agur. Agur eta gero arte. Bueno, edo bilar arte. Agur eta gero arte eta Bonaparte eta bilar arte. Bueno, ya está. Eta musu, hori beti. Eta zuk niri musu, musu alakoa. Suduraren punta, hemen tripan, ba non? Bueno, suduran punta ondo dago, begira.